bigarren platera egiteko prest, eta asteuntako azkena izango da. Baina sorpresas bete-betea dator, ez da, Ainoa? Bueno, bai, Hori da. bukatzeko nahi nun bukatu koktel batzukin, Bai. eta hortarako etorri naiz nire lagunarekin, Hori da. Carlos, Iruñeko tabernari famatu bat, eta Bai. kokteleri oso ona mundu mailan. Eta da. bueno, hemen gaude. Eta berekin gutxu bat izango Bai. da, berak egiteko, zuzenean hemen, bi koktel, ez bat, bi, ezta? Bai. Hori da. Ongi etorri, Carlos? Hori da. Hasteko hasiko gara, orain hasiko da Carlos, ekarri ditugu izotza txitxia, Bai. mojitoa eta Hori da. ardo gorria. Bale, koktela egiteko zagaiak esango dizkizuet. Ardo gorri naparra, menda, azukrea eta lima, eta pile izotza. Listo, nik izan ditut osagaiak eta hasi, Ondo, prest. hasiko gara. Hori da, bai. Aurreneko gauza Carlos hasten dana da izotza txitxi egin da. Bai, hori da, bai. Importantea da izotza ondo txikituta izatea. Hori da, uri gabe, ondo Bai. xukatuta bezala, ez da? Izotza bakarrikan. Izotza dauke garrantzia handia, mojito on bat egiteko, Mhm, edo koktel on bat egiteko. Bai, Orain hasten da ja menta, lima eta azukurea botatzen, hori da. eta bukatzeko Zuen ardo gorri naparra. Ardo gorri, Hori da. hori da. Koronatxo bat jarriko diogu. Koronatxoa deitzen duzu, gainean gelditzen Bai, dalako eske geruza bat bezala, ez da? Formatxo hori ematen dio, Beira, beira, beira. eta beira. jazta ez dauka gehiago. Misterio hori ez Pajitatxo dauka, ezta? batzukin, eta ja edateko edatzeko prest? prest. Hori da. Bueno, Carlos, zure omenez, zure habilidadia eta zu duzun izen ondila gatikan, banek hemen, tasatzeko prest. Hoxoa, Fresko, Freskoa bai. da. Bai. Nik uste dut zerbaiten beharra banuela eta honen beharra, hori da. Eta orain patxarranena, ez da? bai. Ze ondo, primerakoa. Bai, Ainoa, pizpat batean egin du lehendabiziko koktela, Bai. baina oan, bigarren egin baino lehen dio, nahi de jakin noletan ematen dio zuen, mundu honi olako garrantzia zuentzako ze interesantia dan, o interesgarria, hone etortzeko, koktelak erakustea, ez da? Bai, interesantea da, zeren eta koktela gero da gehiago egiten dira, Bai. eta adibidez guk ezkontza mailan gaudela, gustatzen zaigu gonbidatuei jun aldatzen sarrerako edariarekin. Orduan koktelak erabiltzen ditugu. Bai. Gehien bat aperitibotan? Bai, Hori da. gehien bat aperitibotarako Hori da. erabiltzen ditugu. Bai, kartarako daukat pentsatuta, adibidez gaur prestatu behar dugun koktel bat jartzea. Hori da. Hortarako ekarri dugu hemen goloso patxaranarena. Patxaranarena. Eta zuk tabernan o jatetxen eukitzeko koktelak horretako ikasi egin behar da, ez da? Bai, Hori da. Eta ikasi. horretarako, Irakasle ona behar da. maixu hon bat, ez da? Bai, ez Hori da bakarrik ikastea. Carlos eta biok ezagutzen gara orain dela 11 urte, Bai. eta familiko laguna handi bat da. Etxe-etxekoa, ez da? Bai, Hori da. etxe-etxekoa, eta Bai. bera oso profesionala mundu mailan, esan dizu bezala atzerrian egin du lana, hemen tokipilo batean, Hori da. juratua da, kokteleko konkurtsotara joeten da, jendea formatzen du, eta niretzako ore bat da, bordako azkeneko txampa hau berarekin Hori da. bukatzea. Eta guretzako gaur bera hemen izatea. Bai. Hori da. Da, Carlos eta bizena? Rodríguez Feliz. Hori da, Rodríguez Feliz. Earki ba, bigarrengo koktele egingo dugu, Bai. eta nola izena du? Goloso patxaranarena. Goloso, Bai. goxo ez da? Bai. Goloso. Hori da. Horretarako zagaiak esango dizkizuet. Esne kondentzatua, laranja zukua, eta Naparroako patxarana. Eta izotza. Listo? Carlos, prest. Hori da. Hasten daia, Carlos, izotza jartzen, lehen aipatu duten bezala, izotza ere bere garrantzia du. Bai. Orain jarriko dugu kokteleran, zuzenki. Leheno txikituta erabili deu, Bai. eta kasu honetan oso Orain osuak. oso Hori da. osoa. Mhm. Orain jarriko diogu esne kondentsatua, koiaratxo bat. Bai. Bat bakarrik bai, nahiko da, Bat, bi, segun. Orain bi, Carlos bi. adibidez Ondo, erabakitzen ondo. ari da Bi bi oso ondo. jartzea. Hori da. Ni oso zalia naiz horrela. Bai.
Uste dia danok. Bai, ezta? Bai. Orain jarraituko dugu laranjako zukuarekin. Hori da, bai. Oso ondo. Bi Hurrengo osagaiak pausua, balekuak eta orain patxarana. Bai, patxarana. Hori da. Zin- Hau da, napar astia ondo bukatzia. Bai. Ezta? Hori da. Bai. Bai, Patxaranakin. koktelon batekin. Koktelon batekin eta nola ez, bertako Bai, patxaranakin. bertako produktuekin. Hori da. Oso ondo. Ondo batitu, koktelera hortarako dugu. Hori da. Zenbat aldiz saiatzen gehan guk hau egiten, Bai. baina ez ritmik, eta ez bukaera hori, eta ez da ez da. Badauka bere importantzia ere eskuak nola mugitu. Hori da, hori da, hori da. Ira, ira, ira. Eta ja jartzen dugu kopatxoan. Ira koloria, Bai, Claro, esne kondentzatuak eman dion txugitasun hori. bai. Bai. Hori da. Eta orain jarriko diogu dekorazio txiki bat. Kanela dauke bere esanahia zen eta lehen patxarana orain ez da erabiltzen, baino batzeon jendea kanela botatzen ziotela. Kafearen granotxo batzuk eta kanela. Orain ia inork ez du egiten kanelako horekin. Baina hor dago, dekoratzeko modun. hori da. Eta laranjatxo kunkuak delakoa. Konkuak, hori da. Hori deitzen zailuen, neurri hontako Laranja laranja txiki txiki. ezta? Erabiltzen da asko dekoratzeko. Dekoratzeko. Kolore polita ematen dio. Bai, hori da, eta zabaltzen danean ere bai, hemen bezala pixka zabaldu, txintxilikatu, Bai. eta ze polita. Hori da. Eta orain, dastatzeko momentua, ezta?